Kaixo ekipo, gaurko egunean ekarri dut beste bidixo bat. Gaurko egunean ez doia zuzenduta umen txikixei, baizik eta online lana etxen gabizen jendian dako. Eta azken finean, ordu asko ordenagailu aurrian, edo sofan, edo zein lekutan jarritxe egon biagazenak lan hause aurrera eramateko. Eta hori, gutxi gora bera azaldu dut, nola eseri biagan, zela gure bizkarra da gorputzen dako zelan posizioik egokixena, eta beste alde batetik bebai, denbora asko igartzen dugunean jarritxa gure gorputza pixkate estiratzeko eta luzak eta ezberdinak itxeko azaltzen dut. Así que venga, animo, guazen astera. Lehenik eta behin, gorputza mugitzeko eginda dagoen erraminta bat dela jakin behar dugu, eta denbora gehiegi eserita mantentzea ez dela komenigarria. Gorputzean, argi eta garbi nabaritzen ditugu denbora gehiegi eserita egoteak eta ekartzen sintomak. Adibidez, deserosotasuna, hankak eta ipurdiak lokartzea, kalambreak eta bestelakoak. Horregatik, irudien ikusten dituzuen posizioak ekiditzen saiatu behar gara, eta postura zuzen bat hartu behar dugu. Hau, telebista ikusten, kotxean goazenean eta beste hainbat egoeretara transferitu dezakegu, nahiz eta gaur ordenagailuaren kasua azaldu.
Bueno, zuek, hauxe izan da dana, espero baliogarrixa izatea, eta noizia hemen hori bizkarreko mina oso baukazue, bakizue nola alzaten ez dira. Eta bueno, beste gabe, aio, eta ez da.